guretzako sekulako poza da gaur hemen egotea, eta nitzako benetan poz handia da. Diputatu nagusi izendatu nautenetik bi ekitaldi izan ditut horrela jendaurrean, lehenengoa ekintzailetasuna saritzeko, eta bigarrena hau hain justu Usurbilen pertsonak zaintzeko leku aitzindari honetan, eta benetan horrek ere zerbait adierazten du, ez? Gipuzkoak nola laguntzen duen ekintzailetasuna alde batetik, eta bestetik helburu onena lortu ahal izateko. Gipuzkoak jarraitzeko izaten lurralde bat nun pertsonak zaintzen diren, eta pertsonak gero eta hobeto zainduko diren hori baita helburua. Nik ideia batzu bakarrik azpimarratu nahi ditut, guretzako funtsezkoak dianak, izan ere, hemen Gipuzkoan badugu aspektu bat garatzen ari garen azkeneko urteetan, hain justu da eredu berri bat, eta horretan aitzindaria da Gipuzkoa, aitzindaria dan bezala ere Matia bera. Egoitza aitzindaria da beraz, inguru guztian lehena, horrelakorik ez daukago inguru guztian, eta itxarsarria izango dena erreferentea gainontzeko guztientzat. Zaintzaren abanguardian, eta lehen aipatu bezala Gipuzkoak pertsonak zaintzen ditu, eta hemen pertsonak etxean bezala zainduko ditugu. Eta horretan zaintzan ere abanguardistak izan nahi dugu, eta bide horretatik jarraitu behar dugu. Eredu berria martxan daukagu dagoeneko Gipuzkoan, aurrera doa eredu berri hau, pertsonalizazioan dago oinarrituta, alegia pertsona bakoitzak dituen beharretara egokitutako eredu bada, berrikuntzan sekulako indarra jartzen dugu, horri indarra handia ematen diogu, eta komunitatearekin lotura. Eta hau, horren adibide bada, ikusiko dugu, bisita egiten dugunean, zenolako lotura daukan, zuek seguru hemengoak zeratenez asko hobeto ezagutzen duzute nik baino. Baina horretan, benetan guk horri garrantzia emana izan diogu, lotura horri, komunitatearekin lotura horri. Eta noski, ebaluazioa ere, gauzak hobetzen jutekoa denboraren poderioz. Aipatzen nuen leheno ere, hau guztia posible izan da, ditugulako elkarlanean, erakunde batzuk erreferente dianak, eta Matia noski erreferente da. Duela gutxi Lugaritzeko bizilekuak ezagutu genituen, bertako etxe bizitzak, Usurbilgo egoitza berritzailea gaur hemen inauguratuko dugu, datozen egunetan, ostiraletik aurrera okerez balin banago hasiko da betetzen, eta honek guztiak oinarri du elkarlana. Elkarlanean oinarritutakoa da hau guztia. Gipuzkoako ereduan ere azpimarra jarri nahi nuke, izan ere azkeneko 8 urte hauetan lan asko egin dugu, izugarrizko lana, jauzia eman dugu gizarte politikaren arloan, departamentu honek ere badu izen aldaketa bat, zaintza eta gizarte politikak, eta eredu berriazko transizio betean dago Gipuzkoako Foru Aldundia, eta berekin batera ematen ditugun zerbitzu guztiak. Jarduera nagusiak azpimarratzeagatik, gaur egun 75 egoitza, 30 jada transizioa martxan daukagu, 34 milioiko inbertsioa egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak azkeneko 2 urte hauetan eredu berri hori martxan jartzeko 30 egoitzatan, gainontzekoak atzetik etorriko dira. Zaintzaren ekosistema lokalaren garapena, horietako bat noski Usurbilen, eta Usurbilekin batera beste 13 udalerritan ere zaintza ekosistema hori martxan jarri dugu, izan ere lurralde mailako apostua delako hau. Hau guztia posible da Gipuzkoako ereduari esker, eta eredua oinarritzen da elkarlanean. Elkarlana honetan erreferente diran guztiekin, tartean Matia Fundazioa, eta noski udalekin eta ezagutza duten erakunde eta pertsona guztiekin. Eta niri gaurkoan egokitzen zaidana da noski eskerrak ematea, badakit lan asko egin dezutela, puntu honetara iristeko, eta nik sekulako zortea eta ohorea dut, hain zuzen ere legealdia hasteko horrelako eredu berritzaile batekin. Hemen Usurbili zerbitzua emango diona, baina erreferente eta itsasargi izango dela Gipuzkoako gainontzeko egoitzentzat. Beraz, urratu dezagun osasunez egoitza hau ere, eta izan dadila etxe goxo bat, bertan egongo diren guztientzat, eta topaleku Usurbilgo herritarrentzat. Eskerrik asko guztiak.